Urrengo hiru ariketetan, bebai, egin behar duguna da faktorizatu biderkadura eran idatzi edo berretura eran. Horretarako badakizu lehengo pausoa dela begiratzea ia biderkagai komunik dagoen. Lehengo kasuan ez dago biderkagai komunik. Beraz, urrengo pausoa da begiratu ia adieraz daiteken biderkadura nabarmen baten emaitza moduan. Eta kasu honetan ikusten dugu aldugula idatzi honela, lehengo parentesi honetan zer sartu beharko genduke? 2x eta urrengo parentesian 3. Beraz, gure adierazpen honek itxura hau hartzen du, akarratu kenbe karraturena, hau da, agibe bidera kenbe moduan idatzi daiteke. Horrek nahi dago esan, gure kasuan a dales 2x eta b dales 3 biderkadura moduan idatziko dugula, adierazpen hori 2x gehiru, bider 2x keniru utzita. Ikasuan, hasieran ere ezaztu beti begiratu behar dozula ia biderkagai komunik dagoen. Ez dago biderkagai aman komuna ateratzeko hiru gai hauen artean, baina idaz daiteke zerbait karratu kenbi biderkagai bat eta beste biderkagai bat oraindik ez dakigu zeintzuk diren, baina forma hau hartzen du. Hori dana hemen 3x sartzen badugu eta hemen 2 jarrita, ze hau izango da 9x karratu eta hau izango da 4. Orduan hemen 3x eta 2 ipinita, hau izango da 2 bider 3, 6 bider 2, ken 12x. Orduan gure adierazpen horrek biderkadura nabarmenaren formula erabiliz faktoriza daiteke era honetan ipiniz. Hau izango da a eta hemen dago b. Berriro hemen a eta hemen b. Orduan 3x ken 2 karratu. Azken kasu honetan, begiratzen baditugu gai biak, ikusten dugu x biderkagai aman komuna dela, bietan. Orduan, parentesi honetan geratzen da gai bakoitza x horrekin zatituta geratuko litzateken moduan. Ez dugu bukatu faktorizazioa, ze hemen ikusten dugun gai honetan zerbait karratu ken beste zerbait karratu daukagu. Hau da, x eta b. Hemen daukagu a eta b. Orduan, a gehi b bidera ken b moduan idatziko dugu, h kasuan ipini dugun moduan. Orduan, hemen x eta orain a gehi b, hau da, x gehi b bider x ken b.